hasteko hori aipatu badela, bueno, iraupen ez edo lehen luzea den lehendabiziko filma, baina nik ez daka sentsazioa luzemetrai bat egin dudanik, luzemetrai duen arlo industrial hori eta kontuan hartuta. Izan du kuriositatea hori, ba, kruzero hoien izaeraz edo izaeran edo nortasunean, ez? Orduan, ba, bueno, junitzen edo junginean kruzero batetara, kamera eraman nuen, ba, neukalako ideia zerbait grabatuko nuela, zerbait sortuko zela bertan, gertatzen dena da, ba, filmatzen hasi bezain pronto, ba, bueno, ba, nire aurreritzi batzuk eta aldatzen joan zirela, nire ikuspegi batzuk aldatzen joan zirela, eta orduan filmaketa bertan ere, ba, hori, aldatzen joan nintzen, ez? Bada pelikula egiteko moduan oso sumea izan dena, oso artesanala, ba, denboran zehar guk ba, egiten joan garena, eta zentzu horretan pelikula astapenetik ere ba, bere kabuz egiten joan da, ez? Ez genukan gido itxi bat hasieratik edo ez zeukan halako estruktura itxi bat hasieratik. Nik hasiera batetan neukan ideia zan dokumental ba, oso observazionala eta oso purua egitearena, baina deskubrimenduak egin ala hori aldatzen joan da eta gauza berriak sartzen joan naiz. Eta horren zentzu horretan ba, bada oso pelikula askea, eta bueno, ba, definitzeko zaila. Ezak egiten du pixka eta ateratzen zaiona. Nik nire aurreko lanetan ere, ba, nik uste hildo bat jarraitzen dudala, eta pelikula horrek ere hildo hori jarraitzen dio, ez? Bada egia igual, oituagoak gaudela, normala den moduan, hemen egiten diren pelikulak, ba, guk ezagutzen ditugun, hemengo errealitateak islatzea, ez? Kaso honetan ez da horrela, kaso honetan pelikula bada Mediterraneoan gertatako kruzero bat, Drakularen historia, Murnau, Nosferatu, barku bat Antartikoan. Bueno, ez dakit, ni zinea zentzu horretan hizkuntza unibertsal bat da, niri kasu honetan interesatu zait pelikula hau egitea, baina ez dut uste kanpora begira olako filmeek abantaila dutenik. Nik uste askotan zinemaldietan in zuzen ere bilatzen dena da hori, ez? Ba, herrialde ezberdinetako errealitateak ezagutzea. Pelikula honek ez dauka irabazteko modurik, esan ere zabaltegin dauden izenak eta pelikulak ikusita, ba oso, ez dakit, Jarmusch, Tavernier, halako izen potente asko dago, eta nik ez dut uste lehiaketa horretan sartu ditekenik. Guretzat ja nahiko sari bada, hain zuzen, ba, katalogo horretan jende honekin parekatuta ikustea, ez, gure burua. Ikusten dudana da, gaur egun ikasketa asko dagoela, master asko dagoela, karrera akademiko hori asko dagoela, 18 urterekin jendeak Godard zitatzen dizula. Bueno, nik ez dut Godarden inguruan apenas ezer irakurri, ez dut esan nahi hori ondo dagoenik, baina, bueno, gauzak egin behar direla, gauzak musika, eta ez bakarrik zinean, ba, musika egitea gustatzen zaiona, ba, montatu ezala talde bat edo egin dezala etxean ez dakiz zer, antzerkiak egiten duena saiatu dadila, prestatu ditzala, idatzi ditzala monologoak, baina egin egitea. Nik nire esperientziatik eta igual ba, beste belaunaldi batekoa izan da, ez? Baina gauzak nola dauden eta ikusita esango nioke oso ondo dagoela ikastea, oso ondo dagoela alor akademikoa eta beharrezko dena, baina gauzak egin behar direla.